Orain, lehenxiago bideoan ikusi dugun herri kirola hemen eskola barruan egiten saiatuko gara. Horretarako beharko ditugu. Harri 4 kilo luzea eta kubikoa. Kasu honetan, 5 eta 4 kiloko xaboi kaixak tolestatu eta gogor lotuz egin ditugu. Zilindrikoa, 100 kariz beteriko paperontziaz. Bestalde, harriak botatzeko lastamarragak erabiliko ditugu, eta denborak neurtzeko kronometroa. Ikusten duzuen bezala, plaza 3 harri jasotzaile batera aritzeko prestatu dugu. Harriaren aurrean dagoena harri jasotzailea da. Bere alboan laguntzailea jartzen da, eta beste aldean bere paperreta guzti jasoaldiak zenbatuko dituen epaile txikia. Epaile nagusiak kronometroa eskuan hasiera eta bukaerak emango ditu. Harri jasotzaileak harri bakoitzarekin minutu bateko saioa burutuko du. Batekin bukatu eta 30 segundutako atsedena izango du bestearekin hasi aurretik. Joku hauek proposamen bat baino ez dira. Irakasleak bere irudimenaren arabera alda ditzake, bai tresneria, baita jokuaren oinarriak ere.